gaurko lehen hitzaldi hau, Euskal Nortasuna eta Kultura 21. mendearen hasieran. Hau ikerketa lan bat izan da, Euskal Kultur Erakundearen, Eusko Ikaskuntzaren eta Prospekzio Soziologikoen Kabinetearen arteko elkarlanaren fruitua. Euskal Nortasunaz eta Kulturaz Euskal Herriko herritarrek dituzten jarrera eta pertzepzioak ezagutzea izan du helburu. Gaur gurekin, Eusko Jaurlaritzako lehendakaritzaren Prospekzio Soziologikoen Kabineteko arduraduna eta teknikaria ditugu. Iñaki Martínez de Luna eta Larraitz Mendizabal. Ikerketa honen arduradun taldeko kide izan dira, aipatutako beste erakundeen ordezkariekin batea. Biak soziologoa dira eta aipatutako kabineteko langile bezala Euskal Gizartea hobeto ezagutzeko helburuarekin hainbat ikerketetan egin dute lan. Sarrera hau eginik, Iñaki, aurrera. Bueno, mila esker, Santos, egunon guztiei. Eskerrak eman nahi dizkiegu, jardunaldi hauen antolatzeei, gurekin kontatzeagatik. Denok dakigun bezala norberak egindako lana edo taldean egindako lana gero zabaltzeko aukera dagoenean beti estimatuta dago. Hasi aurretik esan behar dut, nik gero alde egin behar dudala, Larraitzen eskuetan geldituko dela azalpena, baina horrek ez dio inongo kalterik egingo azalpenari, deskuidon kontrakoa baizik, ordunalde hortatik ez dago pegarik. Ikerketari dagokionez, planteamentua zein zen, helburutik hasita Euskal Herriko biztanleek Euskal Nortasunari eta kulturari buruz dituzten pertzepzio iritzi eta jarrerak aztertzea. Zer dela eta? Bazegoen kezka bat Euskal kulturari buruz zegoen pertzepzioaz, gainera kezka hori nahiko orokortua da gure herrian aspaldianik eta hainbat egilek landu duten gaia izan da, besteak beste, atzo bertan zuekin izan zen Josu Amezagak. Baina materialak arakatzen hasita eta bazeuden hainbat kezka eta konstante bat ere, kezka horietan guztietan, konstante bat gure kultura arriskuan ote zegoen edo irauteko aukerarik ote zeukan edo planteatzen edo mahaigaineratzen zuen. Horren aritik ere abiatu zen ikerlan hau, kezka berarekin nolabait esateko, baina kasu honetan Euskal Herriko 7 lurralde historikoak hartu genituen aztergai, izan ere kultura, euskal kultura edo kultura adierazpen guztiak Euskal Herriko hainbat lekutan diferenteak izan zitezkelakoan ikusten antzematen genuen eta horrexegatik Euskal Herri osoa kontuan hartzea, bestalde Euskal Herria gure herria izan da, hori zen berezko eremua. Hainbat erakundek, enpresak eta aholkularik hartu dute parte, ikerlan hontan, Santosek aurkezpenean 3 erakunde aipatu ditu, iparraldeko Euskal Kultura erakundeak, Eusko Ikaskuntzak eta Eusko Jaurlaritzak, baita enpresa pribatuak, landa-lanan informazioa biltzeko eta egituratzeko eta parte hartu dutenak, hainbat profesional ere bai, irakasleak, adituak, orduan ez da Larraitz eta bion lana, baizik eta lantalde zabal baten lana. Eta horren ondorioz, argitalpen bat burutu genuen frantsesez, gaztelaniaz eta euskeraz, zuek euskarazko bertsioa daukazue gaur. Eta argitalpen hortan badago liburua eta CD-a ere, ohar txiki bat CD-aren inguruan, bertan biltzen den informazioa liburuan agertzen dena, baina sakonagoa da. Ez da errepikatze hutsa. Hor badago zerlandu adibidez ikerlan kualitatiboak, bai Nafarroakoa, bai iparraldekoa eta komunitate honetakoa,
bertan osorik daude, eta liburuan aldiz hortik ateatako hainbat ondorio eta zati. Informazio bilketa, lan kuantitatiboan, ia 4.000 inkesta, 16 urtetik gorakoen artean, 22 eztabaida talde, lurralde ezberdinetan, eta 7 elkarrizketa sakon kultura nortasunaren inguruko hainbat aditurekin. 3 bizitza historio ere bai, eta bestalde guretzat berrikuntza zen beste bide bati egin genian, interneten eusk, bask, basko, erroari lotutako konzeptuak arakatzea, ezta? Horri instituzionalak eta direnak kenduta, bestela euskal kulturari buruz zeo zer esaten zuten edukiak harakatu genituen. Landa lana 2004-2005 urten artean, eta gaira pasata, hemen ikusten dituzuen 6 atal nagusi landu ziren ikerlan hortan, eta hemen nola edo ala azalduko dituguna lehenengo laurak dira, asterisko batekin agertzen dienak, ezta? Lurraldea, nortasuna, hizkuntza pitxin bat bakarrik aipamen xume bat baino ez dugu egingo, hizkuntzari buruz desente dakizuelako eta hainbat datu eta hainbat informazio duzuelako, eta azkenik euskal kultura, ezta? Lurraldetasuna. Zein lurraldek definitzen dute hobekien Euskal Herria? Bueno, hemen daukazue emaitza, pastel hortan, kolorea galdu dituela pastelak hemen. Hemen bi iritzi nagusitzen dira, ezta? Batetik 7 probintziek osatzen dutela Euskal Herria edo hobekien definitzen duen eremua dela, 150-ekin eta EAE beste horren besteko babesarekin, ezta? Gero urruti agertzen dira beste erantzun batzuk, 123-rekin, iparraldea bakarrik, 2-rekin, eta komunitate hau gehi Nafarroa, hau da Hego Euskal Herria 7-rekin, ezta? Izenez eta... Bai, ohartxo bat egin beharra dago, galdera inkestan, euskerazko inkestan hor ikusten duzuen bezala egintzan, zein lurraldek definitzen dute hobekien Euskal Herria, baina noski gaztelaniaz ere egin ditugu inkestak, frantsesez ere bai, eta beraz, kasu horretan, País Basko kontzeptu erabili da, eta frantsesez Pays Basque. Beraz, herri hontan daukagun hitzen nahaste honekin ez da, ez dugu berdin ulertzen Euskal Herria, País Basko, batzuk bai, beste batzuk ez, beraz hori kontuan hartu beharrekoa da emaitzak interpretatzean, besterik gabe, jakin ezazu. Bai, deno dakigun ez gaina, País Basko ezan, gazteleraz edo Euskal Herria ezan, askotan ez da gauza bera irudikatzen, ez da. Orduan, hor hainbat kontu, gainera galdera ambigua zen, zein lurraldek definitzen dute hobekien, eta hortik dator ere beste erantzun horiek 123-koa izatea. Izan ere, batzuentzat hobekien definitzen dutenak dira kostaldeko lurraldeak, edo iparralden gertatzen den bezala mendialdeko lurraldeak, Baxe Nafarroak eta ez Biarritz bat edo. Orduan hor danetik zegoen hortan, dena den kontuatzen bazareten nagusitzen diren erantzun bi horien artean badago diferentzi potolo bat, ezta? Bataz, 7 probintziak aipatzen duen ustea, uste horrek irudikatzen duena da sentimendu komunitario bat. Hemen badago antzinatik datorren herri bat, partekatzen duen bat ezaugarri kulturalak, eta komunitatea alde hortatik. Eta beste erantzun hortan, EAE erantzun duten horienen kasuan, horretan dauena da errealitate
juridiko-administratibo bat barneratu izana, bestelako uste eta planteamenturik gabe. Lehenengoa, ez egite ezaguna dituzuen Gemeinschaft eta Gesellschaft konzeptuak tenisek garatutakoak, eta lehenengoan komunitario hortan da berezko komunitatea harreman afektiboen bitartez eta tradizioak eta lotutako komunitatea, eta bestean da paktu administratibo politikoa, bestelako implikazio edo afektibitasunik gabea. Nola banatzen da uste hori nagusiki 3 lurraldetan, ezta? Hemen ikusten duzue komunitate hau, Nafarroa iparraldea, komunitate hau eta datu orokorrak bat datoz. Nafarroan gehiago nagusitzen da EAE, 7 lurraldeek pisu pixkat galtzen dute, eta iparraldea paradogikoki edo niretzat behintzat sorpresa izan zen, 7 lurraldeak gehien aipatzen den lurraldea da, ez da iparraldea. Baina aldi berean badugu beste barrukaldeko lurralde horiek gehien aipatzen duten eremua. Orduan, badaude diferentziak pertzepzio hortan lurraldearen arabera, baita adinaren arabera ere. Adintalde gazteenetan, gazte 45 urtetik berakoenetan behintzat, hor 7 probintziek pixkanaka leku egiten dute, eta hortik gorakoen artean aldiz EAE, ofizialki onartutakoa. Badago 75 urtetik gorakoen artean ere beste erantzun hori segurazko Gipuzkoa, Bizkaia. Eta hemen erabakigarria den beste aldagai bada euskararen ezagutza, ezta? Euskaraz batez ez dakiten artean EAE da Euskal Herria, País Basko kontzeptuari lotzen dena, eta pixka bat dakiten artean edo euskaldunen artean, esan dezagun, hor 7 lurraldek indar gehiago hartzen dute. Baina dena den, ikusten duzu ez zatituta dagoen gure lurraldeari buruzko iritzia, eta kasu honetan izena eta izana ez dakit bide beretik esote doazen, ezta? Izenakin ez gara aklaratzen eta izanarekin ere ez, ezta? Auzo lurralden artetik zeinekin duzu harreman gehien. Interesgarria iruditu zitzaigun, eguneroko harremanei erreparatuta, harremanak nortzuekin diren gehien bat, ezta? Eta komunitate honetan, harreman gehienak Nafarroarekin izaten dira, iparraldekoarekin gutxi. Nafarroan erdia baino gehiago komunitate honekin dago harremanetan, eta iparraldekoekin gutxi ere, eta iparraldean nagusitzen diren harremanak hegoaldekoarekin dira, gehien bat. Baina, ikusten duzuenez, gara herrialde oso itxia eta auzo lurraldeekin, gainontzekoekin ere baditugu harremanak, ezta? Orduan, harremanak ez ezik, EAEn eta Nafarroaren artean badago beste hurbiltasun sentimentu bat, hori beste galdera batetan eginda, ezta? Harreman errealak baino pixkat garrantzitsuagoak edo datuagoak zirenak. Ze auzo lurraldetatik sentitzen zara hurbilen, orduan pixka bat areagotzen zen egunerokotasunak berresten zuen harreman hauek, ezta? Orduan, ipar eta hegoaldeko harremanak asimetrikoak dira, iparraldekoek harreman estuagoak dauzkate hegoaldekoek iparraldekoekin baino, eta Nafarroa eta komunitate honen arteko harremanak importanteak dira, batez ere Nafarroaren ikuspuntutik, ezta?
Bestelakoak lurraldeaz. Lehenik identifikazioa beren herri edo hiriarekin, ondoren bere lurraldearekin, zeinekin identifikatzen zara gehien, nire herriarekin, Gasteizarekin, Arabarekin, komunitate batekin, Euskal Herriarekin, kasu batzutan Frantziarekin edo Espainiarekin, Frantziarekin iparraldean hartzen zuen indarra, eta Nafarrek Euskal Herriarekin eta Espainiarekin antzera identifikatzen zuten beraien burua. Zailtasunak Euskal Herria kontzeptua errealitateko elementu zehatzekin identifikatzeko. Zer da orduan Euskal Herria, ez dago oso argi. Hegoaldekoek iparraldeaz duten ezagutza, iparraldekoek hegoaldeaz dutena baino txikiagoa. Nafarroan gaitzespen puntu batez ikusten da Gipuzkoaren eta batez ere Bizkaiaren nagusitasun gogoa. Hona ekarri behar da konzeptu bat, zentro eta periferia konzeptua edo erdigun eta periferia konzeptua. Eta hor aspaldin garatu zen konzeptua Euskal Herrian ere aplikagarria da guztiz. Euskal Herria alde batetik bada periferia bat bi estatutan, eta bestetik Euskal Herriak berak badu bere erdigunea eta kulturala, edo ekonomikoa, edo sentimentala, edo linguistikoa, eta Euskal Herriak baditu bere periferiak, ezta. Eta hor, bereziki, Nafarroan aurpegiratzen zen zentraltasun hori edo haiek kanpo gelditzen zirelako. Oro har, Euskal Herriko jendearekiko lotura sendoa sentitzen da Euskal Herritik kanpokoekiko baino. Euskal Herriaren ideia errealitatean gehiago gauzatzeko lurralde arteko zenbait ekimenen beharra. Oda jendeak esaten zuna. Halakoak guk ez ditugu landu, ez ditugu sortu. Halakoak dira jendeak botatako iritziak, usteak, balorazioak eta ezta. Eta, jendeak oro har lurralde guztietan harreman gehiago eskatzen zuen. Uste dut, iparralden etzela horren beste nabarmentzen, ezta. Baina, ekimen horien beharra nolabait Euskal Herria ideia hori errealitatean gauzatzeko edo. Batzutan badirudi, ideien edo simboloen mailan gelditzen den idea bat dela, eta Euskal Herria ideia horri atxikituta sentitzen den jendeak eskatzen du zerbait errealagoa egunerokoan gauzatzea, ekimen zehatzagoak aurrera. Nortasuna, identitate sentimentu nagusia. Ez dakit, orain ikerlan hau errepikatzekotan horrela egingote genuken, orain eztabaidagai da nortasun bakarraren, nortasun eskluyenteen ideia edo nortasun partekatuen ideia, ezta. Baliteke eta, behintzat teorizatzen denaren arabera eta eztabaidatzen denaren arabera, nortasunak ez dira erabat eskluyenteak eta gero eta gehiago dauzkagu nortasun partekatuak, bagara hau eta bagara bestea, bagara ez dakin nolakoak eta bagara bestelakoak. Orduan, alde hortatik baliteke momentu hortan egin genuen diseinu hau agian egokiena ez izatea. Baina modu nahiko eskluyentean planteatuta edo zer sentitzen zara gehien bat edo nola sentitzen duzu zure burua gehien bat. Gehien bat Euskal Herritarra da oro har nagusitzen dena, eta hori bat dator komunitate honetan gertatzen denarekin, baina komunitate honetan areagotzen da sentimentu hori, ezta. Gero badator Euskal Herritarra eta Espainiarra edo Frantsesa, hori komunitate honetan ere oso garrantzitsua da. Eta Nafarroa salto eginez, Nafarroan gehien bat Nafarra, ezta. Nafartasunaren ideia oso indartsu, ari da bultzatzen hainbat
interesgunetatik eta azken hamarkadetan, eta nafarrek gehien bat Nafarra sentitzen dira. Horrek ez du kentzen Nafar sentitze horrekin batera, gehien bat Euskal Herria sentitzen direnak izatea edo ez izatea, eta baita Euskal Herritarra eta Nafarra, baina baita Nafarra eta Espainiarra. Nafarroan galdera hau egiteko ere zailtasun handiago izan genuen, hemen komunitate honetan edo iparraldean erresa zen galdetzea gehien bat frantsesa edo euskalduna edo tarteko posizio batzuk, ezta? Baina Nafarroan ez hiru erreferentzi nagusi zeudelako, espainiartasunarena, nafartasunarena, euskaltasunarena. Orduan ezin zen kontra jarri, horregatik aldea diferenteak egin ziren eta gero landu dira, ezta? Iparraldean ikusten duzuenez, gehien bat frantsesa. Horrekin batera esan behar da, lan kualitatiboetan, taldeetan, elkarrizketetan, eta iparraldean frantsestasun hori eta euskaltasuna elkarrekin bizitzen direla nahiko modu erresean. Hemen gure komunitate honetan gehiago kontra jartzen dira, eta eskluyente bezala edo hartzen dira askotan, Nafarroan beste horren beste, komplikazio handiagorekin, baina iparraldea alde hortatik biguinagoa da, nolabait esatearren, ez da pejoratiboa berez. Zeintzuk dira bi baldintza garrantzitsuenak pertsona batek bere burua euskal herritartzat izateko. Gehien aipatzen dena da euskal herritar izan nahi izatea, eta ia horren parean Euskal Herrian bizi eta lan egitea. Hori oroar, importanteenak, badatorrere horren segidan Euskal Herrian sortua izatea. Komunitate honetan, orden berean eta puntuazio berdintsuekin, Nafarroan agertzen dira lehenbiziko diferentziak. Nafarroan sendotzen da pixka bat Euskal Herrian sortua izatea, ahultzen da Euskal Herrian bizi eta lan egitea. Besteak bere horretan jarraitzen duen bitartean, Euskal Herritar izan nahi izatea. Eta kontua zeharo aldatzen da iparraldera baldin bagoaz. Han Euskal Herrian sortua izatea eta euskaraz hitz egitea dira referentzia garrantzitsuenak nork bere burua euskalduntzat edo euskal herritartzat izan ahal izateko. Eta baita arbaso euskaldunak izatea. Ezagutzen dituzuen primordialismo, esenzialismo bezalako konzeptuak eta konstruktibismo bezalako konzeptuak. Hemen jasotzen diren edo begi bistan dauden irudikapenak dira horiek. Hemen komunitate honetan nahi izatea gehien bat. Egia da badagoela ere Euskal Herrian sortua izatea ehuneko 36-ekin, orduan tradizioz edo inertziaz zerbait jasoa bezala. Baina beste biak Euskal Herritar izan nahi izatea edo bertan bizi eta lan egitea, horiek dira konstruktibismoaren ikuspuntu batzuk. Ez du zertan arbasoen bidez edo jatorriz zerbait jasoa izan behar, baizik eta norberak lortzen, nahi izan ezkero, duena, ezta. Nafarroan ikuspuntu hori pixka bat sakabanatzen den bitartean, iparraldean planteamendu esenzialista edo primordialistetara jotzen da gehien bat, eta nabarmen, ezta. Hor, konzeptu horiek modernitatean, ez postmodernitatean, modernitatean errotuak daude eta badirudi euskaldun edo euskal herritar izatearen gakoa dela berez horrela jasoa izatea, ezta? Ez norberak nahita eta indako autua. Badago euskaraz hitz egiteari ikusten duzu iparraldean ze garrantzia ematen zaion pertsona bat euskal herritar konsideratzeko, garbi dago hori ez dela berez datorren gauza bat, noski. Euskaraz hitz egitea izan diteken norberak eskuratu dezakeen ezaugarri bat, ezta? Baina egia da iparraldean beste inon baino berezkoagoa dela
han euskaldun berriak ez dira horren beste, eta beraz euskaldunak direnak gehien bat familiatik jaso dute, eta beraz esan dezakegu han euskaraz hitz egitearena badala nolabait berezko ezaugarri bat edo, ez dela hainbeste norberak eskuratu dezakeen ezaugarri bat. Bestelakoak nortasunaz, adostasunik ez euskarak euskal nortasunean duen eta eduki behar luken lekuari buruz. Kritika, eaen, euskaldunen kolektiboari, zenbait talde, bigarren mailako euskal herritartzat hartzeko edo euskal nortasunetik kanpo kokatzeko joera dutelakoan. Bueno, badakizue, ardaldun asko minduta euskal mundura biltzerik ez dutelako, askotan aleginik egin gabe, baina errua bestearena, ezta? Euskaldunek nolabaiteko nahi gabea euskaldun ez direnen aldetik, euskararekiko eta euskal kulturarekiko antzematen duten sentsibilitate falta dela eta. Iparraldean joera berri bat, pixkanaka zabaltzen, euskaltasuna modernitatearekin lotzea, nolabait, euskal kutsuko gauzak modan, interesgarria eta globalizazioari lotuta ere agertzen da, bat kasutan, herri txikien kulturen eta hizkuntzen defentsa, globalizazioaren aurka, eta interesgarria nola edo ala, iparraldean ere euskara eta euskal kultura modan edo jartzen direlako. Modek daukaten ahuleziarekin batera, modak boladako kontuak dira, bestetan oinarritzen ez badira, behintzat. Euskal nortasunaren etorkizunerekiko kezka, nortasun desberdinen elkarbizitza nola lortu eta nola lotu. Euskal nortasun asko omen dago, eta hau Nafarroan adibidez, mendialdean, eta, gu mendialdekoa gara, gu Nafarra gara, baina, badaude Nafarrak eta Nafarrak, gu mendialdekoak, azpimarratzen ziren lekuan lekuko berezitasunak, ez da. Mi Arabarra izanik, seguru Araban ere, zonaldearen arabera, berdin agertuko litzaigukela ere, eta Gipuzkoan edo beste edonon, ez da, zer esanik ez iparraldean. Orduan, kontua da, agian nagusitu zaigun Euskal Nortasunaren definizio ofizialak akotxartean edo nagusitu den definizioa nahiko zurruna eta estua izan dela. Eta hainbat ezaugarri, hainbat izaera, hainbat berezitasun ez zutela leku garbirik definizio hortan. Eta hori da batetik aldarrikatzen den ikuspuntua eta bestetik kezka sortarazten duena. Ez da nola lotu, nola bizi elkarrekin ikuspuntu partekatu batetik behintzat. Eta nik ze honekin bukatuko dut eta lehen esan bezala egin behar dut, larretxe jarraituko du. Hizkuntzari buruz aukeratu dugun referentzi bakarra hoxe da, seme-alabarik baldin baduzu edo edukiko bazenitu, nahiko zenuke haiek euskaraz jakitea. Komunitate honetan badakite 43 dio, eta bai nahiko nuke jakin dezaten 43. Orduan, axolarik saltzen ez dutenak edo kontra daudenak oso gutxi dira, ezta. Nafarroan nagusitzen den planteamentua da bai nahiko nuke jakin dezaten, ez da abiapuntu txarra, axolagabekeriak badu pisu gehiago, laurden batekoa, eta badakitenen kopurua 19%, ez da. CD-ROMean agertzen diren beste datu batzutan ere Nafarroak lau zonaldetan banatuta, Euskalduna, Sakan aldekoa eta Iruña herria eta gero bekoa. Eta hegoaldeko zonalde hortan ere
euskadakiten eta jakitean nahiko luketenen kopuruak batuta osta baina gehiengoa da ere. Orduan, bueno, ez da zonalde batzuen pisuari esker bakarrik. Eta iparraldean nahiko luketenen kopurua garrantzitsua, beti ere, xolagabekeriarena Nafarroaren parekoa, eta badakitenena baita ere, ezta. Orduan, bueno, Larraitzek aipatuko du, badaude diferentziak lurraldearen arabera, baina badago euskarekiko nolabaiteko atxikimendua zonalde guztietan ere, ezta. Adinaren arabera, bai nahiko nuke jakin dezaten, gehien aipatzen dutena gazteak dira, besteak beste oraindik seme-alabarik ez dutelako, horietako gehienek, eta orduan ezin dute esan badakitela seme-alabek, ezta. Eta, bueno, euskararen ezagutzaren arabera, erantzun nahiko koherenteak behintzat, euskaldunen seme-alabek gehien bat badakitela, baina ez kopuru horrela oso potentetan, egia da euskaldun horien artean gazte asko egongo dela eta bai nahiko nuke jakin dezaten, bueno, euskaldunen artean badago interes bat, ia erabatekoa, euskara transmititzeko, ondorengo taratzeko, eta erdaldunen artean berriz axolagabekeria pixka gehiago nabarmentzen da, eta kontrako jarrera ere bai. Eta, bueno, barkatuko diezue, baina aldein behar dut, Larraitza jarraituko du.